aurrekoan kulturaren inguruan zaritu gara, orain diskurtzaren inguruan arituko gara, diskurtzoak ere gure iruditeria zehazten duelako, eta asko luzatu gabe, eta zuzenan botako izan galdera, Joseba, zer da diskurtza, zer kera egiten du markotan pentsatzea? Bale, ba, bueno, bai, Arantxa eta Bio saiatuko gara, nik uste dute ez, leheno Florenek aipatu duen ez, simboliko eta materialaren arteko ez, uztarketa hori nola ematen den, eta Edurnek aipatu duen bezala, ba, niri egokitu zait pixka gehiago diskursoaren ez, atalari erreparatzea ez. Nik uste dute hemen gauden guztiok beti edo barkatu, noiz baite bai, entzun dugula edo askotan entzun dugula eta inkluso esan dugula, ez, a, diskursoaren izaera performatiboaz ez, askotan hitz egiten da, nik uste dut botatzen dugula botatzeagatik, diskursoaren izaera performatiboa, baina ez dakit ere batzutan behar bezala, ez, behar bezalako denbora hartzen dugun esateko zer esan nahi duen, ez, diskursoaren izaera performatiboak, eta diskursoaren izaera performatiboak berez esaten duena da, diskursoa daukala gaitasuna errealitatea eraldatzeko, ez? Eta beraz diskursoak ez duela ezer islatzen, baizik eta diskursoa bera gauzak sortzen ari dela, ez? Ni ez naiz hartuko eztabaida metafisikoetan eta ni alde horretatik gustatzen zait eta Edurnek aipatzen zuen markoei buruz, osea diskursoari buruz hitz egiten duenean markoekin lotu, ez ma marko mentalekin lotu, nolabait, ekintzekin edo realitate material horrekin duen lotura errez aztertzeko, ez? Hau da, diskurso badago, diskursoak egiten du errealitatearen interpretazio baterako pista batzuk ematen dizkigu, marko batzuk sortzen dizkigu diskursoak ikusiko duen bezala, eta ikusten dugunaren arabera, ekintza bat edo bestea egiten dugu, ez? Gure errealitatearen pertsepzioaren arabera jokatzen dugu era batetara edo bestetara, ez? Eta beraz, esango nukenik, diskursoa eta errealitatearen artean, markoak erdian kokatzen direla eta maila batean baldintzatzen dutela gure errealitatearen ez irakurketa, baina baita ere baldintzatzen dute eta nik uste importanteela baldintzatzen dutela gure jarrera, ez. Eta beraz funtsean, ba, diskursoa eta praktikaren artean eta errealitate material horren artean dagoen bide horretan, ba, nire ustez markoek egingo lukete ez, ba, transizio hori edo tresna horiek, ez. Eta funtsean, ba, esango dut, bai, markoak, eta bereziki gaur horri buruz itzengo dut, eta bigarren partean egingo dugu, ez, ba, pandemian bereziki erabili diren markoen eta diskursoen inguruan, ba, nik esango nuke markoak oso era errexean direla, markoak dira, errealitatea interpretatzeko tresna batzuk dira, ez? Eta nolabait, gerta ere, gu begiratzen ditugu errealitatea, gaztertzen ditugu, eta nolabait, errealitate horri orden bat ematen diote, era batea antolatuta dago mundua, buruan dakagu markoaren arabera, ez? Eta nik uste dut importantea dela lehenengo gauza, eta gauza asko hitz egin daiteke, baina, bueno, bereziki, ba, nolabait, azpimarratu nahi dut gauzatxo bat, eta da, markoek bereziki gauza asko egiten dute, errealitatean daude milaka gertakari, hau dago begiratzen dut baldin badu hortin leiotik, hor daude milaka ez milioika gauza, baina guk begiratzen badugu ikusten dugu zuhaitzak etxea eta bide bat, bai, baina hor kanpoan daude milioika gauza gehiago, baina gure marko mentalean da hor leioti begiratzen dugunean ikusi behar dugu, ez ditugu beste gauza batzuk egiten, ikusten hor daudenak, ez? Bueno, importantea da ulertzea leioti begiratzen dugula, horti begiratzen duguna leiotik eta leio horrek ja baldintzatzen duela gure begirada, ez? Orduan markoetan gero pandemiako markoak aztertzen ditugunean, azpimarratu nahiko nuken lehenengo gauza da, markostatzen duena edo enmarkatzen duena desenmarkatu egiten duela. Eta hori da, igual askotan konturatzen ez garen gauza bat. Hau da, gu diskurso bat, edo marko bat planteatzen, oza, marko batzuk edo marko bat duen diskurso bat planteatzen duenean, egiten ari gara aukeraketa bat. Eta beraz, markostatzen duenak eta jartzen digunean errealitate hori, barizegu beste errealitate hori, bai, desagertarazten, ez? Eta nik uste dut importantea, bai, importantea dela. Hau da, atzo adibidez hitzeiten genuen, eta uste Mirenek aipatu zuen, ekonomilariek hitzeiten dutenean barne produktu gordinaz, gure markoa da, garapenaren, azkundearen markoa, eta beraz, produktu interior bruto aipatzen dugun bakoitzean, gure marko ekonomikoa da, jarraitu behar dugula, azkunde ekonomikoa, eta horren azkunde ekonomikoa da importantera. Ez da zaintza, edo ez da kulturalen aipatuan bezala, gure azkundea, gure produktu interior bruto doa lotuta, bai,
beste gauza batzuekin. Beraz, ulertu barra niretzat ze, bai, ze garrantzia daukaten ez diskursoan, diskurso hoietatik ondorioztatzen diren marko hoiek, ez? Eta zuzenera sartuta honetara, marko, ulertzeko markoek ze suposatzen duten, zer sartzen duten eta zer usten dute kanpoan, diskursoak egiten duena da, segun ze hitzak erabiltzen ditugun, ez? Hitz horiek aktibatzen dituzte marko batzuk edo beste batzuk, ez? Ez da berdina deitzea COVID krisia edo osasun krisia. COVID krisia deitzen baldin badugu, gauza asko etorri daitezke burura. Osasun krisia deitzen baldin badugu, hombre, pues pentsatzen dugu igual osasun arazo bat dugula. Edo igual ez zeudela atzo Txominek aipatuzun bezala, ez zego osasun gintzan, ez zegoela, ez, oe nahiko, ez, pandemiari aurre egiteko. Horregatik izan osasun krisi bat, ez, politika neoliberalen ondorioz, bai, osasun gintzan gertatu denagatik. Eta beraz, ez da gauza bera, COVID krisia edo osasun krisia aipatzeko. Ez? Eta bukatzeko lehenengo parte honekin esango nukena da, hitzek beraz izugarrizko garrantzia dutela markoak sortzerakoan, aipatuan adibide bezala, eta gero badirela hitz batzuk, justo direla metaforak, hain zuzen ere izugarrizko poterea edo indarra daukatenak markoak sortzeko, ez? Eta bueno, ekarri dute adibide bat, gero bai bereziki COVID garaian eta pandemia garaian erabili ziren bestelako metaforak aipatuko ditut, baina ekonomian asko erabiltzen dira osasungintzarekin zerikusia dituzten metaforak. Eta hau da justo, jarduera esentziala etzen beste guztia, bai, gelditzeko planteamendu egin zanean, bai Confebaskek eta bai Jaurlaritzak egin zuten apostu bat, esan ez, bai, hori ekonomiaren kontrako eraso larria zala, hori ezintzala gertatu, eta ekonomia bere horretan mantendu hartzela, ez? Eta Confebaskek garai horretan erabaki hori, Sánchezen gobernua gertuako erabakia, plantatu zuen suizidio bezala, eta astelen horretan Teleberriak ireki zuen La economía entra en coma, bai, hori zan titulara. Gauza bera zan, ez, eriotzera edo hiltzera doaz, ekonomia izango balitz, bueno, ekonomiaren parte bat, ez esentziala baizik eta bestea, izango balitz, bueno, persona bizi bat, ez, eta horrela enmarkatu zuten, ba, nolabait, metafora, kasunetan ez, osasunarekin eta bizitzarekin duen ez, metafora bat erabiliz, ba, bueno, merkatua, ekonomia edo eguneroko jarduera ekonomikoa, ba, olako, bai, olako egoera batekin edo metafora batekin alderatuz. Ez beraz, bueno, hori esango nuke, bai, gerora sartuko gara pandemiako garaian, baina hori ez, ba, labur bilduz, diskursoak izugarrizko garrantzia duela realitatea baldintzatzeko, hori egiten dela markoen bitartez, eta markoak, bueno, gure buruan sortzen diren markoak, sortzen direla, erabiltzen ditugun hitzekin, eta hitzen artean, ba, metaforek izugarrizko garrantzia dutela, eta, bueno, ba, Lakoffek esaten duen bezala, guk iaia gure pentsamendu guztia metaforikoa, bai, metaforikoa delaz. Konturatu naiz, jatun bilatzen gaudenez, ez aitzizte dela, ez da aurkeztu ere egin, bai? Bueno, ez dut uste behar dut aurkeztu, dira behar dut. Nik aurkeztu ezak erantzen. Bale, lehen Eiderrek eraipatu duz, ikusentzunezko gizarte batean bizi garela, eta arantza zuretzako galdean, nola eragiten du horrek gure zentzu komunean, ez? Edo gure kosmobizioan. Bai. Bai, bueno, justora inengoen begiratzen Josebaren, hori ez, esaldi hori jarri duzuna, esun suizidio, ez? Eta esaten joen, esun suizidio irakurtzen dugunean ere bai, ez da bakarrik, ez dugu irakurtzen bakarrik hitz bat, ez? Automatikoki, hasten zaizkigu irudiak etortzen ere burura, ez? Ordan pixkat nik horri, osa horregatik ere egin dugu elkarrekin eta horregatik, bueno, irudiaren garrantzia askotan gugatoz kultura tekstual batetik eta asko aztertu ditugu testuak, baina badakigu une honetan kultura visual batean bizi garela gero eta gehiago, ez? Irudi bidez jasotzen dugu ere munduaren neurria eta bar, ez? Eta gia da, bueno, gaur hola pixkat komentatzeko nik erabiliko dituan irudiak, ze karo, irudiaren, baude horrein eztabaida pilo bat, ea dagoen irudiaren ontologia bat, ez? Ea hitz egin daitekeen, ea dagoen teoria bat esplikatu ezakena irudia guztiz, ez? Bere osotasunean, eta bueno, hor eztabaida asko daude, eta ez daude ados autore asko, ez? Horbanik esaten, jo, bueno, pues gaur nola esplikatuko dut pixkat
nik ze irudi erabiltzen ditut eta zeintzuk erabiliko ditut gaur hemen, ez? Eta ia bi motako irudiak. Nire ustez, ba, bueno, hola ezberdintzeak lagundu aldigu pixka bat ere irudiekiko dugun harremana honetan ere sakontzen, ez? Bada, irudi mota bat, dena gehiago pues, irudikate bat, ez? Irudi, nahi bada, iruditegia osatzeko laguntzen dituzten diguten irudi hoiek, ez? Batzotan dira irudi abstraktuak, ez? Ez dira irudi, guk ez ditugu irudi guztiak eraba definituta gure buruan, ez da? Guk orain hori suizidio eta suizidio horrek ez digu ekartzen irudi bakar bat baizik eta irudi ezberdinak ditugu, etortzen ezkigu burura, ez? Batzutan dira oso konkretuak eta beste batzutan dira oso abstraktuak, ez? Hor, uste utia zere hemen egon ginenean erabili nuela ipu bat, eta bueno, beti erabiltzen dut, baina iruditzen zait, pixkate hor, Delesek esaten zuena, ez? Berak esaten zuen, badaudela pentsamendu irudiak pentsatzea eragozten digutenak. Nolabait gu baditugu pentsamendu irudi batzu gure buruan, eta nolabait hoiek finkatzen dira, errotzen dira, trinkotzen dira, eta ez dugu askotan gaitasunik haratago pentsatzeko, beraz, irudiek badute garrantzia, kristona, ez? Sekulakoa, ze askotan, iltzatzen zaizkigu ideia asko eta iritzi asko irudi hoien bidez, ez? Irudikate, irudi abstraktu hoien bidez, ez? Eta bueno, pixkat hoien inguruan ere hitz egingo dugu, ez? Eta gero baude beste aldetik irudi zehatza konkretuak. Gure bizipen batean, gure esperientzia batean, gure ikaspen prozesuan ere jaso dugun irudi konkretu bat, ez? Ez dakit, ba ni galdetu aldizuet iraultzaz edo borrokaz, eta egongo dira bi irudi horiek denbora guztian jokoan, ez? Ba, batzuk abstraktuagoak, baina bueno, hor daudenak, eta gero egongo dira irudi oso konkretuak, zuetako norberak izango du irudi konkreto bat, nik borroka esan, edo iraultza, edo aldaketa soziala, edo eraldaketa, eta seguraski zuek ere izango dituzue zuen irudi konkretuak, ez? Orduan pixkate, irudi mota horren inguruan arituko gara, ez? Adibidez, badago genealogia guzti bat irudi konkretoen inguruan, ez? Hor Ana Arendtek On Revolution liburuan berak esaten du frantziar iraultzak nolabait ezarri zituela bere irudi propioak. Gerora prozesu iraultzaile ezberdinetan eragin handia izan dutenak, ez? Balde batetik dago Luis XVI-aren heriotza eta gillotinaren, osea irudi hau, irudi eta pixkat irudi horren irudi konkretu hau, ez? Irudi horren nolabait horren bueltan herentzian jaso ditugu bi hiru mendeetan zehar jaso dugu ideia irudi iraultzailea dela nolabait irudi bat zeinan eten badagoen, ez? Aurreko regimena, regimen zaharretik, ba regimen berrira, ez? Eta nolabait irudiek dute eteteko bi errealitate eteteko gaitasun hori, ez? Orduan hori guk badara mugu ere bai gure zeran, ez? Badakagu ere bai pixkat irudi iraultzailea etenaldiaren irudi bezala, ez? Edo Ana Arendtek ere hitz egiten du beste irudi bat frantziari iraultzailea izan zela egutegi berria osatzea, ez? Nolabait egin zuten, esarri zuten iraultzaren lehenengo urtea, esarri zuten lehenengo urte bezala, aldatu zituzten jaiegunak, zea hilabetei ere bai izen aldatu zieten, orduan pixkat ere irudi hori, ez, nolabait zerbait berria, mundu berri bat aurrekoaren ondoratzea eta berri baten sortzea dela pixkat iraultzen irudi hori, ideia hori, ez. Orduan ikustut erentzian ere jaso ditugu laguk iruditegi horiek, eta bueno, nere ustez gaur egun egoera asko aldatu da, paradigma berrietan gaude, ba lehen aipatu den aritik eta segurazki ikastaro honetan ere beste momentu batzuetan hitz egin duzuenaren aritik paradigma berri batzuetan gaude, baina guk erentzian hori dugu. Orduan askotan daukagu registro bat eta paradigma bat, ba hori, mendeetan errotu duguna, baina aldiz egoera kudeatu ahal izateko, gaur egungo egoera kudeatu ahal izateko ez ditugu rekurso nahikoak edo bueno, tensio horretan gaude, ez? Piskate Josebak ere lehen galdetzen zuen zergatik orain kultura adierazpenetan zergatik ez dugu nolabait ulertzen hori kultur mugimendu bezala, ez? Bueno, seguraski beste logika batzuekin irakurtzen ditugulako gauzak gaur egun, ez? Irudiak beti behar du hartzaile bat,
nik esan dituan bi irudi hauek, eh? Beti behar du hartzaile bat, beti dago norbait irudiaren beste aldean, begira, eta horregatik irudia eta hartzailearen artean sortzen da harreman afektibo bat. Eta hor pixka sartzen da lehen Florenek aipatzen zuen afektuen logika hori. Gu irudi batek sortu aldizkigu eragin ezberdinak. Batzuk ez, eh? Batzuk igual pasatzen ditugu besterik gabe, baina gelditzen direna gelditzen dira. Eta orduan guk afektua dugu irudi horrekiko. Afektua esaten duanean ere, pixka Florenek esaten zuenaren logikan, afektu bat ez da emozio bat. Afektua eta emozioa ez da berdina. Afektua da eragin bat. Nolabait eragin bat du, vibrazio bat, izan daiteke emozio bat, izan daiteke vibrazio bat, emozio zeraz duena. Orduan, afektu, harreman afektibo bat da normalean irudiarekin ezartzen dugun hori, ez? Eta askotan irudiari jartzen dizkiogu adjetiboak, ez? Ba, bueno, ez dakit. Polita da, itxusia da, gustatzen zait, ez gustatzen, ez dakit. Horrelako adjetiboak jartzen dizkiogu irudiari, ez? Baina nik uste dut hor badago autore bat Didi Huberman eta bueno, berak asko pentsatu du irudiaren inguruan, berak esaten du irudi bati aditzak galdetu barrizkiogula, ez? Zer egin dezake irudi batek, ze sortzen du. Ez hainbeste adjetiboak polita da itxusia da, baizik eta zer egin dezake irudi batek. Ez horren, pixkat ere iruditzen zait importantea gure analisi bisualerako aditzak galdetzea irudiari, ez? Zer egin dezake argazki batek, zer egin dezake irudi batek, ez? Oroar eta gugan zer egiten du irudi horrek, gugan ze sortzen du, ez? Piskat bukatzeko puntu honekin, nik, badago autore bane, bueno, asko gustatzen zaien, eta da Franco Berardi Bifo, eta berak idatzi du duela gutxi liburu bat fenomenologia del fin, gazteleraz dago, Caja Negrak argitaratuta, eta beskat berak planteatzen duena, nire ustez importantea da, ba nola bait orain irudiei buruz ari garelarik, ez? Eta bera da, berak esaten du, badagola mutazio antropologiko bat gure pertsepzioan. Alegia, guk irudi bat ikusten dugunean eta esartzen dugun harreman afektibo hau, lotura hau, zer eragiten dugun, hori pertsepzioaren, ez? Pertsepzioaren bidez jasotzen dugu, ez? Berak esaten du gure pertsepzioan, alegia, irudiak jasotzeko dugun ba, forma horretan badagola mutazio antropologiko bat. Mutazio antropologikoaren ideia hau oso laburrean eta gainea pilo bat simplifikatuz, osea, bere liburu oso potoloa da, baina nik simplifikatuko dut pilo bat horrek dituen arrisku guztiekin. Nola, bera esaten du, azken mendeetan egon garela logika konjuntibo batean, ez? Logika konjuntiboa da, nola bai, deszifratzea zeinuak, adibidez, irudiak, gure arteko harremanak, testuak, guk hori deszifratzeko genuen logika, nolabait zen, logika ambiguo bat. Guk hartzen genuen testu bat, irudi bat, eta horren pertsepzioa, horren irakurketa, oinarritzen genuen, nolabait, ba, horren analisian, ez? Analisi batean, batzutan kontrasankorra, batzutan autore bat hartzen dugu 19. mendekoa, sartzen gara bete testura, eta egon bar gara hor borrokan, testuan, ulertzen, eta barez, edo irudiak, artearen irudiak, beti irakurri izan dira logika konjuntibo horretatik. Berak esaten du, teknologizazioaren ondorioz, nolai logika konjuntibo horretatik, pasatzen ari gara logika konektibo batetara. Logika konektibo horretan, afektuak, daude erabat baldintzatuta esan dezagun, prozesu virtualek eta konsumo virtualak sortzen dizkigun hainbat ba, aldaeren gatik, ez? Erritmo aldaketa, askartasuna, konsumo, ez? Saturaz, irudi konsumo, zera, saturazioa, ez? Eta nola bait, gaur egungo logika konektibo horretan guk ambiguedadea desagertu dela. Irudiek esan behar digute esaten digutena. Ez dago aukerarik nolabait irudiengan eta iristen zaizkigun hoiengan nolabait
kritika, analisia, denbora, hainbat elementu lantzeko. Ze orain dira konsumo azkarreko irudiak, beti gero hitz egingo dugu horretaz, baina dira konteksturi gabeko irudiak, eta kontekstua irudian oso importantea da, zeinek egin duen, ze baldintzatan, zertarako, norekin, kontekstua desagertzen da, eta iristen zaigu irudi bat, mediatizatua prozesu teknologiko batengatik edo nalakoa, eta askotan gainera orain filtroak eta oso manipulatuta dagoen irudi bat iristen zaigu, ez? Orduan ikuste dut edozein mugimenduk, edozein elkartek aspirazioa duena diskursoak sortzeko kontutan hartu behar duela mutazio, berak Bifok esaten duen mutazioa, nolabait gure pertzepzioa ja ez da aurreko mendeetako pertzepzioa, eraldaketa prozesu batean dago. Eta nire ustez hori kontutan hartzea importantea da, ez? Batez ere irudiaren etengabeko teknologizazio honek eta konsumo honek askotan impotentziara eramaten gaituelako. Osea, impotentea gara gero eta gehiago irudien aurrean. Ez daukagu askotan aukerarik, ez? Irudiek duten nola esaten desentrañar, nolabait hoiek zera analisirako, ez? Hoiek aztertzeko, hoietan sartzeko, ez? Eske no oso azkar noa segia, osea badauka asko. Ez ezkin argazkia pasatu da. Markatu. Hau da, bigarren argazkia oso. Bueno, beste igabe, ez, pixkat bai, hori da, zer egin dezake irudi batek, pixkat hau aditzak jartzearen logika horretan proposatzen nuen, ez, zer egiten du irudi honek eta zer egiten digu guri gutako bakoitzari, guztioi ez digu berdina egingo, bakoitzak pentsatu behar du, zer egiten dion. Eta horretarako denbora behar da, eta autonomia ere, bai, pentsatzeko bakoitzarik zer egiten dion, baina oroar eragiten du zerbait, ez da? Edo horrelako irudi batek, ez? Zer egin dezake, ez? Bai, orain, bueno, asmoa genuen, pixkat sarreraren ondoren edo, bazuei galdetzeko, eta ja, sartzeko bigarren atalean, pandemia hitz egiten dugunean, zuei ze irudi mota, edo ze hitz mota, edo ze irudi mota, etorri zaizuen, zerekin egiten duzuen asoziazio hori, pandemiarekin, bai irudi bidez edo hitz bidez, bai irudi konkretu bidez, bai irudi abstraktuen bidez. Bai. Osa, mutazio antropologikoa da pertsepzioan dagoen, nolait, gure pertsepzioan dagoen mutazio bat, aldaketa bat, ez? Eta ziklikoa da, horrek ez du esan nahi betirako gelditu behar denik edo, eskar gu baina borrokatu behar dugu ere, bai, mutazio antropologiko, ez? Horren terminoak, hoietan ere borrokatu behar dugu, ez? Osa, berak esaten duena, eta, bueno, ni ados nago, da, nolabait, nolabait simplifikaziora, ez? Osa, kontesturi gabeko irudietara goazela askotan, gainera, osa, nik ez dakit, baina testuak, liburuak, oroar, badakit dagoela jendea liburuak irakurtzen dituena, nik gozatzen du, seguraski izuetako, osa, esan nahi dute, ez dut ez egin York ja irakurtzen ez duenik, ez, jakina, jendeak irakurtzen du, eta irakurtzaletasuna badago, eta bar, baina orokorrean gizarte egituran irudiaren konsumoa privilegiatzen ari da testuaren gainetik, ez? Osa, hori da dinamika, hori da tendentzia, ez? Eta, karo, kontua da, irudi konsumo hau horrelakoa izanik, saturatuta, azkarra, erabat mediatizatua, filtros beteta, horrek eragiten dugu ere pertsepzioan aldaketa bat. Ba, duela irumende, joango zinen kuadro bat ikustera, gerituko zinen kuadroaren aurrean hiru ordu, originala, gainera kuadro originala, zegoen kopiarik zen originala, eta orduan
Bueno, horre pertsepzioa modu batera bideratzen zu, baina orain ez gaude, orain beste logika horretan gaude. Eta, karo, nik hori ikusten diodan arriskua da, simplifikazio eta azelerazio prozesu horrek fasismoarentzako oso ona dela. De hecho, fasismoa ikusten ari gara nola indartzen ari den halako tendentzien ondorioz. Gaur egun meme batek, bideo batek edo fake news batek eragiten du, osea, ahalmen handiagoa dauka guk egin aldugun txosten batek baino gehiago, txostenak egin behar dira, ez dute esaten hori egin behar ez denik, bai, egin behar dira. Baina hor mugitzen ari gara, ez? Orduan gehiago alde horretatik. Mutazioa pertsepzioan, ez? Pertsepzioa ez da beti berdina izan. Ez dakit egon dira zeraz berdinak, ez? Bale, ariketa egingo dugu azkar batean. Bale, hiru minutu, bale? Bakoitzak itz bat edo marrazki bat egiteko. Bai, pandemian pixka zuei ze gelditu zaizue, osea, pandemiaz hitz egiten dugunean zer etortzen zaizue, ez? Ze asoziazio egiten duzue. Bai, venga. Kaleak utxik. Baso eta natura. Balkoia. Ni gehiago pertsonen ardura gabekeria eta ardura, Kutsadura. Kutsadura. Ze kutsadura? Kutsadura gure artekoa edo kutsadura... Jendartean. Kaustura, denboraren. Niri ez ezaguna, herria, beldurra ezaguna. Bestek, nire, aurra. Gero komentatzen dugu, bai. Bale, sartuko gara bigarren partean eta zan, ez? Ba, pixkat zuek, bai, zuek botatako... Zuek botatako arekin joango gara, ba, gu, ez, pentsatuta denokana osatzea, ez? Da, lehen aipatu den bezala, eta hartuko dut orain Arantzak esan duen gauza bat, txostenak egin behar dira, nik esango, bai, esango nuke, bai, txostena baino, ez diskursoak prestatu behar direla, edo guai, kontakizunak prestatu behar direla, eta kontakizunak gero ikusiko egun bezala, behar dutela alde zauretik, pentsatzen ez dugu jarri behar idaztera, ezik eta jakin beharko genuke, ez nola, bain, nola idazten da, eta kontakizun batek, adibidez, beraiek egin diguten kontakizuna pandemia garaian nagusi izan dena Europa, bai, Europa osoan eta gure kasuan, Estatu Frantziaren eta Estatu Espainolean, ba, egin digute, bai, kontakizun bat, erabat testu ingururik gabekoa, ez? Eta da, momentu batean iritsi da virus bat, eta virus horrekin iritsi da gerra bat. Eta hori da, horrela planteatu ziguten, ez? Da, ikusten duzuen hemen, ba, gerra, enemigo, mobilizazioa, el estado auta, el lenguaje, nabatea kontra el coronavirus. Da, guk ikusi dugu, bereziki, Estatu Espainolean, hori zela, Sánchezen gobernuak, eta inkluso agerraldiak ikusiko dituen bezala, beraia garatzen zuten diskurso bat, ez? Gerra diskurso bat. Eta gero sartuko gara horren barruan, baina hori ez da izan bakarrik Sánchezen gobernuak egin duena, baizik eta Macronen gobernuak berdin egin du, termino berdinetan itzin du, eta jarriko ditugu bideo oso laburrak ikusteko, eta Johnsonek ere bai, ez beraz horrek erakusten du, ni behintzat ez dit sinisten horrelako bai kasualitatetan, ez nago esaten konspirazioa dagoela, nun gelditzen diren pixka diskursoa adostea, baina badira diskurso batzuk, bai, sistemarentzat, diskursoa balio duten sistema legitimatzeko, ez? Eta esaten duzunean lehen esan dugun bezala, ekonomia zaurituta dagoela eta erreskatatu behar doala edo injektatu behar zaiola, ba, egiten ari zarena da 60.000 milioi oparitzen edo lapurtzen bankuentzat, baina egiten duzu, bai, mezu osasun metaforak erabiliz eta pixkat gaixori dagoen. Ba, kasu honetan ere beraiek bazekiten
hartzera zijoaztela, bueno, ba, hamarkadetan hartu ez dituzten neurriak, besteak beste adibidez, gure askatasun individual eta kolektiboen urraketaren ikuspuntutik, eta beraz hori kokatu hartzela, gerra parametroetan, gerra batek albideratzen zuelako, estado de alarma, etxeratze agindua, konfinamenduak, eta horrek suposatzen zuen guztia, ez? Orduan, nik uste dut, importantea dela, bueno, ikusi gon bezala, aztertzea nola garatu duten, eta zer garatu duten, eta gero baita ere horrek ze ondorio izan ditun, ez? Hau jarri dut, azpimarratzeko, bueno, pues, gero nik uste dute, ez dut esango badirela estatu batzu beste baino okerrago, baina batzu dira beste batzu baino kutreagoak, ez? Eta hori nik esango nuke alde horretatik estatu espainola da beste baino kutreagoa, eta ez da bakarrik Macronek bezala erabiltzen zuela diskurso belikoa, baizik eta ez zegatela arazurik ikusi egun bezala, agerraldietan, ez da, atera persona bakar bat berare, horrelako agerraldietan bata txuriarekin, bai, osasungi, eta kasu horretan irudiak duen balorearekin, baina bai militar bat, guardia zibil bat, eta ejertzitoko hori. Hori etengabe egon ziren, bai, iaia bi hilabetez, asteroko bai, agerraldietan parte hartzen, eta diskurso, gerra diskurso hori, eta gerra metafora horiek indartzen, ez. Eta bueltatu da, leheno esaten ari nintzana, ez, de guk kontakizun bat egiterakoan pentsatu behar dugula, ez, kontakizun hori nola egiten da, ba, pixka bat lotuta leheno aipatu duana, ez, guk errealitatea aldatu nahi baldin badu, edo kasu honetan, beraiek errealitatea, bai, aldatu nahi zuten, edo errealitatean eragin nahi zuten, hortara horregatik izaten dugu, ez, diskursoa performatiboa dela, beraiek plantatu zuten, kontakizun bat egin behar zutela, eta kontakizun horretan, ba, edo diskurso horretan, aipatu den bezala, ba, markoak dira, ez, nolabait, diskurso horrek gure buruetan eta ondoren gure ekintzetan eragina izan dezaken, bueno, tarteko mekanismo edo tresna hori, ez, markoena. Eta orduan, alde horretatik, markoen ikerketa edo azterketa egiten denean, esaten da, oro har, bueno, bereziki, bueno, autore ezberdinak azpimarratu dute, baina, bueno, autoretan sartu horretik, ba, nik, azpimarratuko nuke badirela hiru motatako markoak, ez? Eta bereziki esaten dugunean kontakizun bat edo nik behintzat uste dut txostenak ere idazten ditugunean edo gure kontakizuna idazterakoan hiru marko hoiek kontuan hartu beharko genituzkela, berez bai, bueno, demostratuta holako batetik oso eraginkorra dela eta gero gure pentsakeran ere horrela eragiten duelako, ez? Eta bata da marko diagnostikoa, hau da, errealitate leheno esan duana, ez? Osea, guz hartzen gera, jartzen gera lehiura eta ikusiko duena, diagnostiko bat egiten duguna, zer da gertatzen ari dena. Eta, claro, gu markatzen dugunean, lehen esan duen bezala, desmarkatzen dugu, osea, gauza batzuk sartzen dira gure kontakizunean, eta beste batzuk ez dira sartzen. Bereak etziguten esan, azken 40 urteetako neoliberalismoa, globalizazio ekonomiko salvajeak, eta bai, ekarri du, ba, ez, lau astetan Txinan zegoen virus bat honea hartzea, eta gainera hemen, osasun, ez, bereak egin zuten, diagnostiko, zehatz bat, ez? Ba, lehen esan duguna, baina, bueno, lehenengoa da, pixkat, marko diagnostikoa, eta da, egoeraren irakurketa planteatzen duena, ez? Bigarrena da, marko pronostikoa, eta da, egoera horren aurrean nola jokatu behar dugun, eta hirugarrena motivazio markoarena, ez? Eta orduan, ba, bueno, pixkat pentsatu dut, egokia zela, ba, arantzak egingo duen bezala irudiekin, ba, guk ere diskursoak ere ikustea nola erabili diren. Badakit, ni mentza sensazioa bakat entzun ditudanean, guk ere egin dugula pixka bat reset bat, eta gertatu zan hori, orain dela urte bete gertatu zan hori maila batean kendu nahi izan dugula gure burutik, baina hori gure barnean dago, eta horrela jokatu dute, eta horrela jokatu zuten, ez? Horren, ba, ingo ditut, bueno, hiru ditut, baina bi jarriko ditut, ez, luzatzeko, lehenengo izango litzateke marko diagnostikoa, eta da, Macronen, kasu honetan, Macronen eskutik. Sus familiares. A partir de este martes, los laborales, médicos o compra de alimentos. El presidente francés lo anunció en un discurso oficial este lunes. El esfuerzo que os pido es inédito, pero estamos en guerra. En una guerra sanitaria. No luchamos ni contra un ejército ni contra una nación, pero el enemigo está ahí, invisible e inalcanzable, y avanza. Invisible, insaisissable, que progresa. Y por ello se requiere toda nuestra movilización general. Nous sommes en guerre. Estamos en guerra. Toda la acción del gobierno y del parlamento está a partir de ahora dirigida a combatir la epidemia. En esta lucha, Emmanuel Macron sacrifica la segunda vuelta de las elecciones municipales y sus... Bueno,
hori zengo zan, ez, lehenengoa, ez, eta berak horrelako katzen du, ez, gerra egora badago, eta gero pentsatu gara, ze ondorio dituen, baina hemen ez dago azterketa bat, ez azterketa, osasun azterketarik, ez dago, lehen esan duguna, ba, ez, bestelako irakurketa, bestela testu ingururi, baizik, eta berak egiten du, kokatu badago etxai bat, eta etxai horren aurrean denok, izango dut ondorioetaz, ez? Eta, bueno, lehen esan dudana, ez da, estatu, ez, frantziarrarena eta ez espainola, baina sentitzen dut, baina ez da, publizitatea jan beharko dugula. En esta guerra irregular y rara que nos ha tocado vivir o luchar, todos somos soldados. Y siguiendo el hilo de ayer en el que hablaba de algunas de las virtudes militares, hoy quisiera referirme al espíritu de servicio. Espíritu de servicio que no es exclusivo de los militares. Al contrario, lo estamos viendo todos los días en el personal sanitario que se desvive por atender a todos aquellos afectados. Eso lo está demostrando día a día, momento a momento, todo el personal de servicio en los hospitales. Hagamos lo mismo. Demostremos que somos soldados, cada uno en el puesto que nos ha tocado vivir. Nada más, Fernando. Nada más, Fernando. Pero, jakiteko bere baloretan, ez dakite hori sartzen zen, baina gero dimititu bar izan zuen, bai, bestea baino lehen txertatu zuelako bere, bai, bere... Sonoro? Bien, pues vamos a clausurar este congreso con la ponencia de Emilio Calatayud. Todos los que los docentes o buena parte de ellos hemos visto o hemos oído en el peor de los casos alguna vez unos vídeos en YouTube donde un juez de menores hablaba sobre formación, sobre educación. Este juez es Emilio Calatayud, que hoy está aquí con nosotros. Muchísimas gracias. Y más allá de los vídeos, es conocido por sus sentencias, que más allá de lo punitivo, buscan una redención, recuperar al pequeño delincuente, y no son sentencias de tecla. Ay, mamá. ¿Ya es? Bueno, ahora ya, Vale, va. Bueno, es ikusi dugu, es pizka bat ze diskurso igual da nahi baldin bada eramanda, es kasurik horrela, bai. Gordinena, baina nik uste dut importantea dela ulertzea beraien kontakizun horretan badirela, es marko batzun non egite dute realitatearen diagnostiko bat eta horrela planteatzen dute. Badirela beste batzun, esatu dute, konponbidea gerra horren aurrean, zer da, badenok soldadu, bai, soldaduak izatea, eta soldadua dana da, beste batzuk, ez, ordenatzen dutena, beste batzuk betetzea hori da, soldadu, ez du, esaten. Eta gero, suposatzen duen guztietan, eretzat, bigarren agerraldi da oso grafikoa. Osa dago, militar bat, bai, balore militarreta zitzeiten, esan ez, bai, osasungintzako, bai, eta beraz, esaten dugunean, enmarkatzen dugunean, desenmarkatzen duguna, ez, prentxaurrek horretan etzegoen, bai, osasungintzako langile bat edo arduragun bat, bai, osasungintzak gure gizartean edo gure jendartean duen, ez, balore eta garrantzien inguruan, baizik eta zegoen militar bat horren inguruko irakurketa bat egiten, eta gainera esan ez, egin behar duzuena da hori betetzeaz. Bueno, nik ondorioetan jarri ditut, bai, hiru ondorio, ez, eta iruditzen zait, bueno, aztertzen badima dugu, ez, gero gure jarrera, eta guztiet ere autokritiko, bai, jarrera autokritiko bat ere izan behar dugula, ikusi behar dugula zera, bai, zera gina izan duen, ez, batetik. Gerra, bai, gerra diskurso batek orokorran ez ditu, bai, ez ditu arrazoia bilatzen. Gerran ez dago denbor, bai, denborarik arrazoia, nahi baldin bada arrazoitu egiten da, guk ere, bai, gerra batan egon gara edo gera, baina gerran da, bai, edo alde edo bai, kontra zaude. Ez da oso lotuta, bai, oso lotuta doa bigarren ondorearekin, osea, ez dago nabarduerako tarterik. Dago gerra bat, eta adibidez, ba, beraien planametroetan, jarriko dut adibide batzuk denok oso gertu ditugunak, ez da,
gerra batean, virusaren kontrako gerran, ba, nolait, munizio handiena txertoa da, ez? Eta orduan, txertoaren ingurua, txertoa zen munizioa, eta orduan, gu egon gera txertoaren defensa egiten. Bai, zergatik, ba, gu bere pentsatzen lako txertoa ere zaintzaren ikuspuntutik, gure gorputza zaintzeko eta bai kolektiboki gure burua zaintzeko txertoa defendatu behar genula. Baina gu badakigu txertoa, bai, txertoa izan dela multinazionalek, bai, milioiak eta milioiak atera, bai, ateratzeko, bai, osea, izaten ari dela negozio, bai, negozio ikaragarri bat, ez? Momentu, bai, momentu honetan, gero, ireki dira, ez? Borroka batzuk, ba, ez patentea liberalizatzeko, eta baina errealitatea da, ez dago lain abardu ere, tarterik, ez kokatu behartzen nun, edo, ez, edo ni nago bai, txertuaren alde, edo nago txertuaren kontra, edo nago, bai, hartzen diren neurri ertsatzaien kontra, edo nago, bai, edo nago alde, ez, eta orduan alde horretatik, ez, esaten zenan ertzantzak, ez, ze papera bete duen, edo, ba, guk beste balore batzuengatik, izan genezaken, ez, etxeratze aginduen alde geundela edo gure burua zaintzean, baina zan etxeratze agindua, etzan, ez dakit, ez, babestu dezagun gure burua eta gaueko hamarretatik aurrera ez gaitezen atera, ez. Ez egin da, diskurso beliko bat erabili horrek dituen ondorioekin, eta horrek ekartzen du, ez, hirugarrena ez dena ikusten da, autoritarismoaren paradigma da, hai, indartu dena, ez, horrek suposatzen duen guztiarekin, bai, bueno, ikuspuntu militarrak polizialak eta balore, bai, balore guzti dutenekin, baina baitare ba, egoeraren simplifikazioa, ez dago matizetarako aukerarik, ez? Eta nik uste dut horri gainera gehitzen badiogu, ez? Arantzak esaten zuena, ez? Ze zaila dan ere, ez? Pertzeptzioaren aldaketa horretan, ba, are gehiago, bueno, ba, guri plantatu zegunean diskurso belik hori, erabili diren metafora guzti hori, gure markoak baldintzatu dutenean, eta horren araberan gure jarduera eta gure diskursoa ere baldintzatzeko nik uste dut ere, ba nola baitu urratsa handiak bai, eman direnean, ez? Orduan, bueno, nik hau da pixka bat bigarrengo atal honetan, ez? Ez detuzte hau bakarrik garatu denik, badago beste realitate bat, baina bueno, hori komentatuko dugu hirugarren atalean, eta denboraz gaizki gabiltzan, ez? Ba, hor utziko dut. Erantzen dut erantza, osasun krisia, erabili daiteke gure markoa, ez? Ez asun, irudi asko, ez? Eskin dituela baita. Bai, bueno. Egia esan, eske, karo, zaten ze irudi, ez? Karo, eske, inabarkablea da, ere bai, osea, ezin da dena... Ba, bueno, bai, denok ikusi ditugu alako irudiak, ez? Nola bai, medikuek eta... Zea, epi guztiek eta maskariek eta horiek hartu dut ere nagusitasuna, ez? Ez uste dut, egon dira ere bai alako irudiak, ba, nola baite elkartasunarenak eta, bueno, Jon Bizkabatatzea? Osa, oneretzako da ere irudi bat, ez dakit oso konfliktiboa ere bai, ez? Superpozik daude, ez? Osa, ematen du, iragartzen egongo balira bezala, ez dakit, bidai bat ez dakit nora, osa. Eta, bueno, pixka badago alako positibizazio bat, eta pixkate egoeraren ere akritikotasun moduko bat, ez? Ah, bueno, pues, olako irudiak ere bai, besarkadak, herritarrak eta medikuak, eta, bueno, apatean irudikatzen dira beste sektore batzuk normalean ez daudenak, ez? Hain presente. A ver, gero, bueno, hau izan liteke pixkat ere, Josebak esaten zuena benitotik, badago zerbait gerra, ez? Gerra hizkuntza horrena, edo badago ezoiko egoera baten representazioa, ez? Eta bada ere bai zeran neurtzearena, ez? Pistola batekin. Ez du zertan pistola bat izan, bai. Ez? Baina pistola bada. Bai. Ez da polizia bat, uste dela beste, ez dakit, izango da, seguritatean lan egiten du norbait edo langile bat, ez? Eta orduan batean hor pues sortzen da ere bai asoziazio bat oso zera, ez? Armak ez? Edo zeinek har ditzake arma horiek, ez? Edo bueno, ez dakit beste ere badagoen. Vale, ez ba gelitu aurrekoan. Ba, bueno, nik egin nahi nion claro, zuek esan dituzuen gustatu zait ronda egitea. Ze egia da, oza, garai batean Miren Aranguren uste dut atzegon zela eta bio joaten ginen emaginetik eta komunikazioen inguruko kursoak ematen.
Eta horretzen ez, lab sindikatuaren gana joaten ginean, eskatzen geniela, en plan, bueno, esan ze irudi biltzen dituzuen edo lotzen dituzuen, ja, ezarritako kontzeptu batzuekin, borroka, etxea, maitasuna, eta kuriosoa zen, ze denek, edo ia denek esaten genuen berdina. Osa, maitasuna, pihotz bat, musu bat, ez dakizer, eta hor da, baka, hoi edira ja, esan ezagun, kontzeptu batzuk oso ezarrita daudenak, ez ditugu, birpentsatu behar, barkatu. Kontua da, galdetzen dugunean pandemiari buruz ez dago hain ezarrita. Oraindik ez digu denborarik eman kontzeptu hori nola baita sentatzeko. Gaude oraindik hor, ez? Oraindik ez gara atera. Eta orduan sortzen dira, ba, termino pilo bat eta oso kontrasankorrak. Eta hori oso ariketa, osea, niri iruditzen zait oso ariketa interesgarria, ez? Kale hutsak eta natura. Balkoiak, bueno, ez dakit, etenak, osea, bat batean sortzen dira kontzeptu pilo bat. Galdetuko banu orain maitasunaren gatik, seguraski guztiok antzeko kontzeptuak esango genituzke, edo borroka. Pues nik, eukabila, nik, osea, nolabait ja dira leku komunak, ere irudi komunak sortu dituenak. Eta horrek ditu bi alde, positiboa, ba nolabait trinkotzen gaituela, komunitate bat sortzen dela horren inguruan, adesio bat, atxikimendu bat, sortzen dela horien inguruan, baina badauk arrisku bat. Eta da guztio, pentsatu bezakegula berdina, ez? Eta ez dagoela matizetarako eta beste irudi batzuetarako aukera. Orduan nik krisien gorazarrea egin nahi nuen gaur, ze justo ez, titula ere krisialdiak eta gorazarrea ez dut ironikoki esan nahi, ze krisialdietan jendeak sufritzen du eta gaizki pasatzen du. Ez da zentzu horretan da gehiago, krisiaren balio eraldatzaile hori aldarrikatu nahi nuke. Eta justu ariketa horren bidez, ez? Osa, ez ditugu irudiak edo termino oraindik oso finkatuak eta orduan aukera asko pizten dira eta bueno, jartzen gaitu batzuk besteen ondoan, baina baita ere eztabaida horretan, ez? Eta uste dut hori bizirik egotea dela, ez? Orduan krisiak desestabilizazio prozesuak dira eta irudiak desestabilizatzean ere ustez beharrezkoa da. Hor, nik uste dut krisialdi honek edo pandemia honek sortu dituela irudi ezberdinak, baina eta sortu zitzakeela irudi ezberdin asko, baina nik ez dut ikusten alde horretatik gaudenik, osea, horretaz inor arduratu denik. Irudi berri hoiek, ez dakit, elkartasunezko irudi hoiek, edo berdin zait, edo kaleak utxik, edo natura bere zera guztian, animaliak hirietan, alako irudiak egon dira, egon zitezkeen gehiago, zaintzasareenak, eta bar, baina nolabait gelditu dira, ba, espazio arraro batean, osea, ez dugu iruditegiaren paradigma aldatu. Osea, krisialdi honek ez du paradigmarik aldatu, ez diskursiboki, ez? Eta ez da ere irudiaren aldetik, ez? Zergatik, eta horren nik esaten, bueno, zergatik izan daiteke hau, ez? Nik uste dut bi arazo edo egon direla, bat izan da desiraren jesaldia edo, ez? Eta nik uste dut gaudela oraindik pixkator. Detxo lehen esaten genuen, ez? Nolai desira nere ustez motore bada, ez? Desira ulertuta ez desira sexual erotiko bezala, desira nolabait borondate bezala, ez? Desira da gu bultzatzen gaituena gauza batera edo bestera. Ez da beti desira positibo bat, askotan bada desestabilizante bat edo desira desegoki bat, baina horrek ere mugitzen gaitu. Nik uste dut pandemian zehar egon dela desiraren jesaldi bat, jes egin digu desirak eta ez dakigu nora, ez? Nora egin digu jes desirak, non dago gure desira, ze ez dugu pentsatu gizarte berri bat, zeukera ederra, gizarte berri batean pentsatzeko, edo nik uste dut normalitatearen ilusioa, itzuliko ginela normalitatera, hori hasieratik esanagatik, gu nolabait hor egon garela, ez? Nolabait egon garela normalitatearen esperoan berriz. Ez? Nolabait inork ez dezala pentsatu krisialdi batean gaudenik. Baizik eta gaudela normalitatea arraro batean, baina normalitatearen barruan. Eta hori nire ustez galdu da aukera bat krisialditik pentsatzeko gure burua. Eta onartzeko krisiek badituztela
ba horrelako prozesuak, ez? Eta bestea izan da lehen aipatzen nuena, ez? Kontexturi gabeko irudi asko eta diskurso asko jaso ditugula, ez? Piskat itzigi nahi nuen, bueno, gero itzen gudu. Badago autore bat mikropolitika eta makropolitika esplikatzen duena, baina, bueno, gero hori bestela debatean ateatzen baldin bada, ongi. Baina, gaur nahi nuen ekarri piskat memeen logika, memeak zer agin izan duten ere memeek, pandemia, ze, claro, etxean egon gara dispositiboi lotuta neurri handi batean. Orokorrean. A ber, orokortasunetik ari naiz, eh? Gero bakoitzak igual egongo da etxean telebista edo ordenagailua piztu ez duen inor, baina orokorrean sentsazioa da nolabait, ez? Asko handitu dela konsumo virtuala eta sareetatik egin dugun konsumo hori, ez? Eta ze irudi konsumitu ditugun, bueno, ba askotarikoak, esan dugun bezala, baina asko ere indartu da, bai, memea, bideoa, pixkatez, halako irudi hoiek, ez? Orduan, memegintza dela hor tema handi bat. Memegintza ere batzuei, osea, nik uste dut ere oso generazionala dela. Igual, neri, bueno, takitez diate ere gehiegi esaten, grazia egiten diate, baina gero hasten zai, baina aldiz, agian logika konektibo horretan gehiago dagoen jendearentzako, bada, sekulako garrantzia dauka, sekulako mugikortasuna daukate memeek, eta bar, ez? Afektuen esparruan, beraz, memeek eragiten dut, sekulako eragina daukate. Ze pasatzen da memeekin, ez? Bueno, batzuk jaso ditut, ez dakit, bueno, hor dituzue, sin más. Bai, bueno, alako gauza pilo bat, ez? Pandemiari lotutak. Bueno, hau dira ere euskaraz, esaten honen, jo, euskaraz, egon nintzen pixka begiratzen, euskaraz zen meme sortu dira pandemiaren inguruan. Oso gutxi, ze euskara sortzen diren meme guztia dira euskararen inguruan hitz egiteko. Iaia gehienak. Horrek ere asko esaten du gure buruari buruz, guk euskarazko alako zerak, ez, egiten ditugula askotan, ba hori gure, osea, ez dugu dialogatzen askotan gertatzen ari diren gauzeekin, osea, momentuan gertatzen ari dizkigun gauzeekin, baizik eta guk ergatiboa, ez dakiz zer, pixkat horrela gaude, ez ustut bestere mabagola. Hau ere, bueno, ez dakit ikusten den. Ez da ikusten, ez? Zergatik eskatzen dituzte Alemanian horren beste kubata, Angela Merkel dagoelako, ez? Bueno. Bai, jo, hau, bueno, hemen, gazta sartzen baineri, Fernando Simón ya se ha puesto la vacuna, ez? Bideo dago, ne? Bai, jarri bideo, eta gero, alako osa memeak, baina gero ere alako edukiak, ez? Nik behintzat ni bideo honekin neri mobilizatu zizkian ere bai zera pilo bat, osea, nik oso ongi pasa nuen bideo honekin eta ez dakit, osea, txorrada bada, baina bueno. Hau da maiatzekoa. Sintan cosas por ti real. Quiero dormirme acurrucado entre tus dedos y tu sabestar. Y cuando todo esto pase volverás a desayunar tranquilo en un bar. Mucha gente te va a pedir selfies y aunque se te vea tímido, tú los complacerás. Quiero ir al congreso y darte un beso, pero jamás daría eso. Me tomo en serio tus consejos, están prohibidos mis besos. Magnífico, dar abrazos a todo el mundo que se pueda, pero tenemos que entender que estamos en una situación de riesgo, es una situación de riesgo que no va a durar si sí, no he comido almendras por si acaso. Te lo mereces, todo lo bueno que te pase, tú te lo mereces, eres bastante increíble, tú te lo... Bueno, pues super viral egin zen bideo hau. Nik zer dakit, badago, ez da memea, baina badago logika horretan, ez? Nola bain norbaitek bere etxean, ba, Fernando Simónik egiten dio maitasun kanta bat, ez? Eta bueno, eta Fernando Simónekiko, ez? Bere figurarekiko ere eztabaida asko egon ziren, baina segurazki bideo honek lortu zuen, ba, bere atxekimendu maila ere igotzea, ez? Orduan,
alako gauza konsumitu ditugu eta alako gauza konsumitzen ari gara etengabean, ez? Naiz eta beste leku batea begiratu, hauek iristen zaizkigu indar oso handiz, ez? Eta hemen ez dakit, baina Estatu Batuetan kanpaina politikoak gaur egun kasi erabakitzen dira, ba memeen, ez? Memeen bidez eta holako mezuen bidez. Beraz, bueno, pues hor gaude, ez? Hor gaude. Orduan memeak zer dira, ez? Memeak dira unitate minimo bat, ez? Unitate minimo bat, konsumo unitate minimo bat, ez? Dira hiper iradokitzaileak, osea hiper sugerenteak dira. Daukate informazio asko, irudia, testua, oso sugerenteak dira, ez? Da unitate bat oso intensoa. Memea da gauza bat oso intensoa, ez? Iristen zaigulako eta oso kargatuta dagolako gauza txiki eta nahi bada zera bat oso kargatuta dagoelako. Eta gero ez da razionala. Meme bat ez da razionala. Meme bat da, erabat, esan dezaken, emozionala. Osa, eragiten digu, bum, oso modu zuzenean gure emozioetan, ez? Eta gero memeek dituzte asko mezu kontraesankorrak. Izan daiteke, osa, guk orain ikusi ditugun zera hauetan, adibide hauetan, mezu kontraesankorra daude, ez da mezu bakar bat meme batek esaten duena, batzutan bai, eh? Baina beste askotan, ez? Orduan uzten gaitu nahi bada orain arte erabili ditugun logika razionalen paradigmedatik urruti. Uzten gaitu beste paradigma batean eta da paradigma bat non ez dakigu zein den ona ta zein gaiztoa. Ez dakigu ongi dagoen edo gaizki dagoen, ez dakigu tragedia baden edo oso humoristikoa den. Orduan, hor, uzten gaitu, nidade intenso eta zera horrek, uzten gaitu horren aurrean, ba oso modu nahi bada biluzian, ez? Osa, jasotzen dugu eta pasatzen dugu, eta jasotzen dugu eta gugandik pasatzen da, baina guk ez dugu askotan hori non kokatu, ez? Ez daukagu non kokatu eta horregatik lortzen du nola baite hainbesteko eragina izatea, ez? Bueno, hor pixkalen esaten nuena. Irakurtzeko zailtasun horren aurrean, arrazionalak ez diren mezuen aurrean, ba hor sortu bat okakera, zera kritiko batetik, nola baita irudi horiek kritikatzeko, baina askotan sortzen den efektua kritikotasuna da, ez? Kontesturi gabekoak, oso kontraesankorrak, oso, eta orduan hor, ba kritikoa izatea gero eta zailagoa da, ez? Kritikoa izatea ez dut esaten kritikoa horren kontra, baizik eta horren inguruan hausnarketa bat osatu alizatea denboraz, pensamenduak denbora behar du, eta hori gero eta zailagoa da, ez? Duan, bueno, nik ez dakit jende batek esaten du memeak ezinbestekoak direla orain politikan eragiteko. Edozein, osea, ezkerrak ere egin behar dituela bere alako tresnak. Bueno, gero ez da baiatu dezakegu ea ze iruditzen zaizuen. Ze, bueno, hor, implikazio asko ditu eta ez da erresa ez da bai hori. Atzera guardatuko gara berriz abian, lehen aipatu dituzu, osasun krizia, aldizu marko batzuk edo bereziki marko nagusia. Baina apuru bat arantzak esaten zuen idotik eta krizia, oza, bai, krizia irabiltzei egiz aulertuta, urtzea aldigu marko berriak irekitzeko aukerarik, edo? Bai, justo hori, ez, entzuten, ze pena, ez da, hirugarren ez da ikusten, baina, bueno. Nik uste dute, igual, ez, horrein hartan egin dituan beste bi interventzioetan, ez, justo asko azpimarratu dut, komila hartan, beraiek nola, bai, nola egin duten, ez, eta badirudi bakarrik badagola, ez dakit, ez, oza, guri bakarrik kanpotik eragiten digun komunikazio mota bat egongo baliz, diskurso bakar bat, eta ez da horrela, ez, oza, hegemoniaren leia edo afektu gintzaren leia da, etengabe diskurso ezberdina daude, ez dakit, leian edo dantzan berdin zait, erabilida dezakagun nahi dugun metafora kasu honetan, eta da, ez nor lortzen duen, bai, ba bez gehiago, nor nahi duen gehiago, kasu honetan musika hori dantzatu, ez? Da nik uste dut, ba esan dugan bezala, bueno, establishmentaren aldetik, ikusi dugu, ez da gainera Estatu Espainola eta Frantziarena, baizik eta mundu mailan kokatu den, ez? Musika izan dela, musika militar, mai, militar horre dituen ondorio guztiekin, baina bestelako bauza batzuk alabearrez,
Eta beste gauza batzuk jarri direlako mai gainean ere egon direla, ez? Da nik, bueno, oso gainetik ez dago lako denborarik, baina nahi nituen azpimarratu, ez, lau kontzeptu horiek, ez? Eta ez dakit memegintzarekin dagaten garrantzia, baina nire ustez kontzeptuak berak, kriston indarra, bai, indarra dutela. Hau da, oinarrizko lanak, hau da, denak etxean sartu ginenean, eta esan zan, ez? Zezierala, bai, todo lo que no es esencial, hori zan justo onartzea, normalean gutxien kobratzen duten persona horiek, direla, hain zuzen ere, gure oinarrizko lanak egiten dituztenak, kajerak, transportistak, kendutan nahi baldin bada, osasungintzako langileak, oro har, ondo kobratzen dutela, baina hori zalantzagarria ere, izan daitekela ere, kasu askotan, gainontzekoak, ez, oinarrizko lana bezala, edo, como trabajos esenciales, onartu zana, izugarrizko aitortza suposatu zuen, ez, eta balkoiak, ziren, ez, bakarrik osasungintzako langileak, ez, eta zan, ez, kajera, la hostezak, ez, orduan, hor, egontzane aitortza bat, gero igual pasatu dira hilabete batzuk, eta orain noski, ba, esaten duan, bueno, ba, musika ezberdinen arteko dantza horretan, edo leia horretan, ba, bueno, pues, batzutan aurrera pausoak ematen dira, eta beste batzutan atzera pausoak, baina nik uste dut hori errealitate badela, ez? Zaintzarena nik uste dut, ba, gento zela, ez? Azkeneko bi urte, zaintza krisia eta, bai, eta greben inguruan, eta nik uste dut zaintzak ere hartu duela, bueno, garrantzia handia zer suposatzen duen pandemia egoera batean zaintza lanek eta hori bueno, batzuk nik entzun dut, ez? Nolabait esan ez, bueno, ba, ez, azkeneko bi martxoak sortzen egonda zaintza greba eta gero hori, ez, nolabait desagertu dela aldarri hori, ez? Nik ez dut uste horrela denik, nik uste zaintza diskursiboki erdian kokatu den kontzeptu bezala erdian kokatu den gauza bat, gero beste gauza bat, bai, aldarria, mobilizazioak horren praktika politikoa nahi baldin bada, baina hegemoniaren edo musika horren bai, edapen moduan nik uste dut, ba, nolait edatzen ari da, ez? Osasungintzaren garrantzia nik uste dut ere, zalantzari gabe, kontuan hartuta azkeneko hamarkadetan, ez? Osasungintzaren kontra egin diren erasoa, privatizazioen eskutik, eta azkenik ere, niretzat oso importantena, eta atzuatera zena, eta da eskuartze publikoa, daramagu 40 urte nun eskuartze publikoa mespretsatu eginda. Mespretsatu, neoliberalismoak esaten zuena da, estatuak egin behar duena da, ezer ez. Osa, la mejor politika ekonomika, la que no existe, hori esaten zuten neoliberalek, ez? Eta orain, ba, onartu behar dute publikoki, beraien nahi dutela eskuartze publikoa, beraien nahi dute, beraien interesen mesedetan, baina, bueno, nik uste eskuartze publikoaren onarpenak, aukerak irekitzen dituela, ez? Da nik honekin bukatu nahi dut, ez? Pizka talantzak esaten zuenain ikuspuntutik. Osea, krisiak badirela ere aukera bat, noski beraiek saiatu dira diskurso batekin, baina badaude ere, ez? Diskurso eta kontakizun berri batetarako badira ere beste osagai batzuk, gauza asko edo nere ustez buruan gauza asko eragiten dizkigutenak eta baliagarriak izan daitezkena kontakizun berri bat eraikitzeko. Nik hor utziko nuke, uste dut gabiltzala kontrarrelojez urrengoa. Eta irudi dagokionez islatu da... Bale, zer dutan egon, ba, ja, bai, ez? Abar minutu. Bai, a ber, bai, kontua da hori, ez? Galdetu beharko genio gure buruari zergatik ez dugun egin, ez? Osea, zergatik aukerak zeuden eta ez dugun egin. Nere ustez hori da galdera bat, importantea gure buruari egin behar dioguna eta espazioak ireki horretaz pentsatzeko, ez? Ze nere ustez oso lotuta doa desiraren galera horrekin, ez? Osea, nolabait egon garela oso seguraski bakarrik, seguraski oso, ez dakit, beste, osea, seguraski krisialdian geundenaren logika hori guztiz onartu gabe eta integratu gabe, seguraski krisialdiak gaitzesten ditugulako eta beti nahi dugulako normaltasunean egon eta normaltasunera itzuli, eta hori ez, desira hori, desira ies egitea desira normaltasunaren bila, nere ustez blokeatu duela, ba, pentsatu alizatea bestelako aukerak bagenituela, ez? Bere problema guztiekin. Baina pixkanik, hola bukatzeko, zein nahi nuen irudien eraginkortasunari buruz, ez? Ze azkenean, ba, bueno, ze puntura arte dira irudiak eraginkorrak, edo nola egin alditugu irudi eraginkorrak. Ze azkenean, behintzat, irudian gauden hori horrek kezkatzen gaitu, ez? Zer da irudi eraginkor bat, ez? Zer da diskurso eraginkor bat, zer da irudi eraginkor bat, ez? Ba, nik uste dut irudien eraginkortasuna bi aldetatik, oza, efikaziaren ideia bai politikoa eta ondorioz irudiena bi aldetatik
abordatu daitekela. Ez dira kontra, o sea, ez dira esklusiboak, ez daude bata bestearen kontra, baina uste dut bi logika daudela. Bat da gobernuaren paradigmatik edo gobernatzearen paradigmatik. Guk pentsatzen baldin badugu kartel batek lortu behar duela edo irudi batek lortu behar duela eraginkorra izatea eta beraz irudi horren efektuak eta afektuak kontrolatzea, orari gara gobernatzearen ikuspegitik. Nolabait gu gara subjektuak zeintzuk daukagun hausnarketa politiko bat edo irizpide politiko batzuk edo zera eta orduan guk irudi batean inprimatu nahi dugu hor pentsatu dugun guztia eta gainera nahi dugu irudi horrek efektu jakin batzuk izatea eta afektu batzuk kontrolatzea. Hori da modu bat. Orain arte asko erabili dena ezkerrean eta nere ustez, hori nere iritzia da, ez dena oso edo guztiz baliagarria. Ez da baliagarria ze gaina ikusten ari gara, segurazki berdin zait sortun, laben, ernaien, berdin zait beste antolakunde ezberdinetan dagoen komunikazio batzordetan dagoen kezka handienetako bada ze irudi lortzen dugun maiatzaren batean jendea mobilizatzeko, ez? Eta orduan egiten dugu nolabait, ba hori, ba pentsatu gu garela, osea daukagula diskurso eta ikuspegi egokia nolabait kartel horren bidez afektuak eta efektuak mobilizatzeko, ez? Bueno, ez dakit hor daude irudi batzuk markatu dutenak zera, hau da adibidez maiatza 78ko maiatzaren irudiak, ez? Nolabait irudi hauek lortu dituzte efektuak eta afektuak mobilizatzea, ez? Beste paradigma bat irudiaren eraginkortasuna pentsatzeko eta nik uste dut ba horreruntz joan behar dugula da nolait bizigarritasunaren paradigma. Hau da, nola habitatzen ditugu, gazteleraz da habitar la imagen, euskeraz habitatu, ez? Nola habitatzen dugu irudia? Irudiak habitatu behar dira. Habitatzen dugun horretatik, ez? Ez dakit, hau oso osea, mila eredu daude, baina bueno, aurrekoan ziren irudi batzuk oso nahi baduzu bat irabikea, mobilizazioa, nolabait oso irudi pues ja gure iruditegian daudenak, hau da, urrengoa da, hau da Night Cleaners pelikula, 1972an egin zen pelikula bat, zine feministaren historian oso pelikula esanguratsua, zergatik, egin zutelako kolektibo batek egin zuen pelikula hau, eta joan zen filmatzera Londreseko eraikin batean gauez eraikina garbitzen zituzten emakumeak. Eta joan zirenean, beraiek zetozen, ziren Mark Carlin eta bueno, grebak eta mobilizazioak filmatzen zituzten gizon batzuk ziren. Joan zirenean onera, aurkitu ziren, ez zutela ezagutzen errealitate hori. Inoiz ez zuten filmatu emakume batzuk gauez eraikin batean, emakume hauek kontatzen dituzten egoera heavy, oso heavy ekin, ez? Orduan pelikula oso pelikula imperfektua da. Bakarrik agertzina beraiek, beltzez, hola, baude, etenaldi asko, pelikulan, eta beraiek gero konturatu ziren, lehendabiziko aldiz ari zirela representatzen alako egoera bat, emakume batzuk, langilea, gauez. Ez da irudi bat, oza, irudi honek seguraski ez gaitu eramaten aktibotasunaren paradigmara, ez daude aktibo, hor daude, baina hor daude, bizitzan daude, beraien egoenan daude, eta ze. Ke pasa? Osa, ez du balio, ez? Horrek ere pixkat uste bagola beste irudi bat aurretik. Ah, bueno, lasai. Ez dago Leninen, bueno, berdin da. Orduan nolabait bi paradigma hauek nere ustez hor daude, tensio horretan daude, ez? Gobernatzearen paradigma eta bestea da egoerak bizigarri, osea egoeretatik bertatik, bizitzatik bertatik sortzen edo sortu daitezkeen irudiak, ez? Horretarako, bigarren paradigma honetatik irudiak sortzeko, nolabait horrek eskatzen digu egoeretan egotea. Sensibilitate jakin bat. Osea gu dakit ezin gara bakarrik izan hori, ez? Irudi mobilizatzaileak sortzen dituzten subjektuak, osea gu beste zerbait, beste sensibilitate bat behar dugu ere bai irudiak sortzeko, ez da, guri ez digute eragiten beti
ukabilen eta tirabiken eta mobilizazioen akzioaren irudiek, guri ez mobilizatzen gaituzte ere bai, gure afektua mobilizatzen ditu beste irudi mota batzuk, askotan direnak bizitzarekin zerikusia dutenak, ongi identifikatzen ez ditugun irudiak, baina nolabait gure gorputzetik pasatzen direnak, gure sensibilidadetik, gure egunerokotasunetik. Beraz, irudi berriek behar dituzte sensibilidade berriak. Eta nik uste dut horretan, pues badagola ariketa handi bat ere egiteko, eta uste dut pandemia honek usten zigula, edo oraindik espero dut ustea, aukera polit bat, zeren krisialdian sartu gara, beraz, krisialdi hori onartu beharko genuke, eta krisialdi horrek irekitzen digun sensibilidade horretan arreta jarri beharko genuke, ez? Askotan nahi dugulako berehala zifratu irudiak, diskursoz bete irudiak, eta nire ustez efikaziaren ideia horretatik ies egin behar dugu. Bai politikan eta bai irudiei dagokionez. Orduan, bueno, pues beste efikazia mota batzuk. Azken galdera bat dut. Lehen Elenak adierazitako kezkatik, ez? Bueno, nik hori lotu dut futurismoa eta fasismo italiarrarekin, ez? Apur bat. Eta egia da, bueno, askartzeko kognitibo horrek akritikotasunera eraman gai ditzakela, eta gainera, bueno, totalismora ere Elena Adorno aipatu dut, eskortasun kultural hori. Baina ez ditu ere bide berri batzuk irekitzen, edo guztiz aipatzen zenuen sensibilitate hori apurtzen duze. Orain dela bi urte edo Euskal Memegintzaren inguruko eztabaida bat sortu zen Twitterren, eta uste dut oso, osea, agian ez dakit non dagoen oreka edo berkontzeptualizatu behar dugunez, baita politika edo egiteko bide berri horiek. Pues hori da, nik uste dut, ez? Unenetan dagoen galdera importanteena. Osa, nire ustez bai, osa, aukerak ez dakit, eske hemen dago, paradigma aldaketa hemen dago. Orduan guk ezin dugu, ez dakit, bestalde batera begiratu, ez? Neri, personalki, ez zait asko gustatzen datorrena, baina uste dut ere bai, ez gustatze horretan ere badago lazer bai politikoa, eta orduan hortik egin behar dira gauzak, ez? Dena zaigu gustatzen beti, eta dena ez da, osa, gure desiraz da mobilizatzen bakarrik, zera, pues, oraintxe bertan, nire ustez erronka hori dugu, ez? Kontua da ere, guk beti efikaziaren paradigma baldin badugu bestea gobernatzearen ikuspegian, alegia irudiari edo diskursoei edo zera utilitarista bat ematetik, orduan ari gara lehiatzen askotan borrokatu nahi dugun horren esparruan, ez? Etxaiaren esparruan edo bestearen esparruan ari gara, askotan nahi dugunean diskursoak hor marko horretan lehiatu, ez? Ni gehiago uste dut erabili beharko genituzkeela teknologia berriak eskaintzen dizkigun baliabideak eta virtualitate honek eskaintzen dizkigun baliabideak ies egiteko paradigma besteak afektuak gobernatzearen paradigmatik, ez? Gu begiratu beharko, osea, ez dakit, ba bai egia da, gaur egun abantaila ditu ere bai halako komunikazioak, oso ez dakit, aukera asko ditu, oso demokratikoak dira, edo zeinek egin alditu, osea, horrek baditu abantail batzuk, baina kontua da efikaziaren ze eskemarekin ibiltzen garen, eta nire ustez hori erabili beharko genuke, beste entzunketa aktiboago bat egiteko, edo zeinek entzun dezake gaur egun egoera bat, bizi, baina karo hori, efikaziaren ideia hori, ba, nire ustez zalantzan jarri behar dugu, ez? Ez dakit, ordua daia, baina norbaitek alderarik badu. Ordua pasatzen dituzken. Ez, alaketa, mutazio antropologikoaren bueltan eta bifok eta, informatikari batek behiratzen duen bezala, ez? Testuak, testutik, pasada, banda zabalera handiagoa behar duen ez ikusentzunezko zea horretara, baina, uste dut horra alaketa bat egon zara, baina, bigarren alaketa, gehiago daukala zentzua eta bifok ere horrela esaten du denboraren, gobernantzaren bai. Gehiago. Osea, bai. Bizka bat ez, bai. Ez daukagula baloratzeko eta azelerazio prozesu horretan, bai. Eta kago, da hori dago lotutan memetikarekin, sare sozialen teko ganberak, sare sozialetan egin sortzen den ilusio hori, ez, bizitza positiboa da, Instagram mundua, eta, bai. Eta hor, neri, fua, ezke, dakan mobida bat honekin, zentu, ba, osea, bai, bai. Galdera bideratuko dut, ezakin nola, esatuko duen asuntua. Orduan, netzako,
gure aukeren artean ez, eta horregatik ita honen egin zuen, alde batetik zuri ba, neurtzen garena bagara, zen neurtu barko genuke, zen hasiera hortik hasiera, eta pixka bat irudien perspektibatik, gehiago, efikaziaren ideia horretan, badadorrek eta zakite, ari den eztabaida horretan, ez? Zein da gure efikazia paradigma positiboa, jakinda esaren sozialetan agiez, neri funtzionatzen didana da, jendeari esatea, etengailu soziala gara, ez? Hau da, zukera bakitzen duzu, momentu batean, sare logika batean, zer eman pauso edo zer itxi bidea, ez? Ze nolako efikazia baten bila joan behar dugu? Osa, hori, eta saiatzea pixka sakontzen horretan. Galdera bat. Deno gelditzen gara bazkaltzea, kontua da guk eskatu digula mesedez amabitarritan juteko bazkaltzera. Nik ez du bazkalduko, baina zo egin joango, nahi, bestela. Eskekago jarraitzeko. Ez ez, ba, erantzun zuk, eta gero bazkaldu eta gero gelditu gaitezke tartetxoa guk ere nahi genuen balorazioa egin ikastaroarena. Baina kontua lehenu etorri da lairati mesedez jantokikoak eskatu dutela hori. Baina igual erantzu bazua. Baina galdituko joango nahi zuekin zerara. Ez que kontua da barrua sartu behar du. Barrua sartu behar duzuela. Erantzun zuk eta gero gu jarretin du. Ez dakiz erantzun, nik uste ja esan dudala ere bai. Osa ze efikazia mota eta horretan sakontzea. Bueno, iruditzen zait, gu paradigma aldaketa horren konstiente izan behar dugula hasteko. Zeren eta, osa, orain adibidez, osa, gu gatoz kultura politiko batetik, zeinak privilegiatu duen denbora guztian, diskurso makropolitikoa. Nolabait, diskurso makropolitikoak aldaraziko zuen subjektua, ez? Nolabait, ekonomia definitzeak, sistema bere orokortasunean definitzeak, horrek guk programa politiko bat izatea, horrek nolabait aldatuko zuen subjektua, ez? Eta horren, alegin guztiak, bai, irudiak eta diskursoak pentsatzeko hor kokatu dira. Orain konturatu gara, kapitalismoak oso, kapitalismo kognitiboak hori oso azkar ikasi zuen, jendea mobilizatzeko eta menperatzeko estrategia ez dela inbeste programa politikoan lehiatzea, bada, bada, ez dut esaten ez denik, bada, baina zela jendearen nolait, afektuen kargu egitea, ez? Eta hortik konsumoa, eta, bueno, hortik deribatzen diren 11.000 estrategia, gaituena gu, erabat, salduta, nolait, kapitalaren, ez? Osa, kapitalismoa, hori Thatcherrek esaten zuen, no es que sea el sistema más deseable, es el único que hay, ez? Orduan, pixka maxima hori, nolait, afektuen kontrolaren bidez gauzatu du kapitalismoak. Ez hain beste bere proiektu politikoa oso ongi definitu duelako. Horain kapitalismoa berdea da. Esaten digu sostenigarritasuna behar dugula, ez? Eta eskerrak berdina esaten du. Osa, leia hor badago, jakina, guk programa politiko bat behar dugu, baina ez dago hain beste hor, dago jokatzen da beste eremu batean. Eta orduan guk efikaziaren ikuspegia mikropolitikan ere kokatu beharko genuke, osea, utzi, norait, heredatu dugun paradigma makropolitiko hau non pentsatzen dugun hori eta hor ekiteagatik lortuko dugula jende berria, gizarte berri bat sortzea, eta joan afektuen esparrura. Biak, osea, ez da dikotomia bat, biek elkar, osea, gu behar dugu definitu noa den osasun gintza publiko bat, eta hori programa politiko batean jasotzen da. Baina guk behar dugu jakin jendeak ze sentitzen duen, ze beldurra pasa duen pandemian, ze zaurgarritasun horren kargu egin, mantxotu direlako erritmoak, eta geldotasun horretan ze lasai egon garen batzu, nola ere batzuk, ez? Sendatu garen kronopatiek, pixka bifok esaten duenaren, ez? Denboraren gaixotasun horietatik sendatu gara pixkat, eta berriro azeleratu denean, erabat, estresatuta gaude, nik ezakizu, nik azken hilabetean nago, ansiedadea, ez? Ansiedadearekin zergatik berriz azeleratu delako erritmoa, eta nire gorputza beste zera batean dago. Akordon, guk mikropolitikak biltzen duen esparru hori guztia politizatu eta gure kargu egin behar dugu, eta hortik efikazia nire ustez, hortik dator, hori irakurtzetik jakina
zure programa politikoaren defensa oreka horrekin, baina hor aritu behar dugu, ez? Eta hori zer den? Pues ez dakit, ez dakit ze motako irudiak sortu behar diren, baina nik irudiari ez nioke jarriko hainbesteko karga eta ardura guztia zerbait mobilizatzeko, baizik eta igual da konstelazio bat, irudi ezberdinak, eta batzutan funtzionatzen dute batzuk, eta gero erretiratzen dira, eta gero beste batzuk, eta orduan, osea, hor esaten dugu, ez? Esaten dugu, ja ez dago neguko palazioaren konkista, irudi hori. Bale, baina eske igual ez dago irudi desenkadenante bat. Igual ez dago ja ukabila eta ukabila ja igual ez da bakarri mobilizatzailea. Eske igual mobilizatzen, igual da irudi konstelazio bat, irudi asko daude eta mobilizatzen dituzte afektu ezberdinak, persona ezberdinak, ba, nik uste dut hor aritu behar garela, ez?